ere bakardadetik. 91 urte, bete ditut aurten, eta abesti bakar batek eusten dit bizitzeko gogoa. Ez gaitu, ez zaitu, ez inor geldituko. Gogoan dut bai urtzera besti, ederrura. Ezinezkoa da nork onartu, hori ala dela zaila bada. Ez da zinezkoa zaila bada, badago lotzea ta eroriz. Ikasten bada oinez has gaitezen bidea egiten. Ez gaitu inor geldituko. Ez gaitu inor geldituko. Nork esan du ez dago lotzerik, nork esan du ez dut gaitasunik, zaila dela. Zaila bada berezkuk dugu, zailago egiten ta eroriz. Ikasten